IBE harremanak proiektu, ikastetxeak zaretzen proiektu marko kontestualizatzea aldea, proiektu dator, inorki bertzenen markun estrukturote daukedeun hainbat, dauzkedeun hainbat gunetan esplizitau dalago beharra, edala pixket, eskualdi plantau eskun erronka kolektiboei, era kolektibo baten erantzun nola emalezke izan, ez? Eta foku hor jarri, klabi ikustena da pixket, eragile desberdin arteko ezaguerak indertzea bideratu espazio general dituela, ez? Bakoitzek bere individualetik ulertu berrin, ikuspegi kolektibotik ulertzeko espazio hori. Elkar ezautza biderauteko espazio hauek sortzea betute bost dinamika indie, Baiarako 5 ikastetxetan, eta parte hartu ebetanea 40 eragile inguruk, ez? Eskualdeko egitura sozioekonomiko gozatze ben, eragile desberdinetako ordezkaxetaz osaute, ekintzailetza, enpresa, hezkuntza, enplegua, komunikazioa, eta beste hainbat eragile ordezkaritaz. Dinamika hauek batik bat balizio zen dute, aurrez esan deuna, ez? Eragile desberdinen arteko, alkarren arteko ezagueratan enfoki jartzeko, alkarren arteko konfiantzazko harremanak sortu eta indartzen segitzeko, eta eraberin elkarran aukera desberdinen ingurun hausnartzeko. Aurra bereko erronka nagusize antzerako espazizuk sortzen segitzie, bizket eskualde osatzen eragile desberdinen arteko harremanak indertu, elkarkexu zautu, erronka mankomunitaz elkarrekin eztabaida eta elkarlan aukera berz identifikatzen segitzeko.